Bai, nire intimitatea urratua ikusi dut, baina ez intimitatea bakarrik. Nire oinarrizko eskubideak ere urratuta ikusi ditut. Erregimen zaharrak erasoak egingo dituela, hori pentsatzen dut oso presente, ez nik, denek eduki behar dutela Nafarroan, jakinda nola ibili diren orain arte eta zer egin dituzten, hori nik uste espero izatekoa zela. Ni gehien harritu nauena gobernu honen koldarkeria eta ahulezia izan da. Haiek olako erabaki batekin baretuko dituztelakoan badaude, uste dut oso oker dabiltzala. Nik ez dakit kontseilariak berak zuzenean bazekien. Kontseilarian azpikoek bazekitela nire ganaz hori badakit. Konstantzia osoa dut. Orduan eman dituzten azalpenak, beren buruak zuritu behar badituzte, pentsatuko dute edozein arrazoi dela zilegi, edo balioko, nik ez ditu sinisten. Niretzako haien ahulezean dago gakoa. Bi gauza, ekarri dizkitonak, bata oinak lurrean jartzea, eta oso ongi pentsatzea, etorkizuneko urratsak, eta bestetik lankideek erakutsi didaten elkartasuna. Ongi iruditzen zaitala egitea, baina nik argi dut, nik neure burua ez dudala aurkeztuko. Nik halako ahulezia duen gobernu batentzat ez du lanik egin nahi, eta jendearen eskubideak hain modu lotsagabean urratzen dituen gobernu batentzako nik ez du lanik egingo. Ni eskoletara itzuliko naiz, nire ikasleen gana, eta nire lana ahalik eta ongien egiten saiatuko naiz.